Kaixo eta ongitorri gure tutorialera. Gaurkoan router bat nola konfiguratu erakutsiko dizugu. Hasteko, routerraren atzekaldean dagoen zulo boroil batean korrontera konektatzen den kablea sartuko dugu. Honen ondoren, internetera konektatzen den RJ45 kablea sartuko dugu kolore ezberdin batekin egongo den zuloan. Beste RJ5 kable bat ordenagailuari konektatu baino lehen, Windows botoiari eta R botoiari emango diogu batera. Ondoren bertako leihatailean CMD idatziaz. Honekin beste leihotxo bat irekiko zaigu. Bertan ipconfig idatzi eta IPv4 helbidea ikusi eta gogoratuko dugu. Ondoren interneteko bilatzaile baten sartu eta 192.168.1.1 helbidean sartuko gara. Bertan sartutakoan, Wanera sartu eta bertan dagoen IP helbidearen ordez, aurrez lortutako helbidea jarriko dugu.